Bueno, orain guk gurea den kanta bat, edo ordenagailuan daukagun kanta bat bidaliko dugu. Goear aukeratu dut horretarako. Gehiago izango dira, nahia gustatzen zait, baina arazo bat dauka, duela hilabete batzuk finantziatzeko edo sartu dituzte iragarkiak. Horrek esan nahi du, kantuari ematen diozunean entzuteko, iragarki bat entzun beharra daukazula. Ez beti, baina gehienetan. Orduan nik egiten dudana da volumena jetxi, eta, bueno, hori, aguantatu. Zubetu musikari emango diogu, eta hemen aukeratuko dugu kantu bat. Nik hauxe aukeratuko dut. Nik ez dut ametsa handirik. Xabier Leterena eta Anabastaldeak grabatua. Onartzen ditut Goearren kondizioak eta Zubir musika. Nahiko azkar igotzen du. Oraintxe. Orduan nire kantuetara joan naiz eta hortxe azalduko zait. Bueno, hementxe dago. Orduan nik ez dut ametsa handirik. Ikusten dezutenez, hemen daukagu URL-a, eta URL-a link bezala jar dezakegu, eta honea ekarriko gintuzke, baina guri interesatzaigu HTML kodea. Hauxe. Orduan, kopiarri emango diogu, eta gure blogera joango era. Orduan, idatziko dugu. Orduan, audioa jarriko dugu. Audioa. Eta kodea pegatu ingo dugu. Orduan, hemen sortuko dugu kategoria berri bat. Audioak. Gehituri emango diogu. Eta orduan, atal horretan azalduko zaigu. Argitaratzari emango diogu. Eta segurazki iragarkia entzun beharra izango dugu, jartzen dugunean entzuteko. Ikus dezagun. Ha puesto la canción favorita de mi perro y veo tu versión. Orduan, volumenak entzen diogu. Bueno, orain ikusiko dugu beste gauza, bueno, erabilpen interesgarri bat, eta izango litzateke kantu hau playlist batera bidaltzea. Hau da, hainbat kanta dituen zera bat sortzea, reproduktore bat sortzea. Orduan, nun, hemen dauzkat, lehendikan sortutako Xabier Leteren omenezko zera. Orduan, esaten dit, ondo sartu dudala. Orduan, joango naiz nire playlistetara, Xabier Leteren omenezkora, eta hementxe daukat. La tensión se masca. Hainbat kanta dauzkat. Orduan, egingo duguna da, orain badirudi baietz, kopiari emango diogu, eta gure blogean gune administraziora joango gara, eta sarrera berri bat. Izena jarriko diogu playlist. Eta beti bezala kode pegar. Eta nun audioetan argitaratzari emango diogu. Eta ikusiko dugu gure kanta bilduma txori, playlista, berak deitzen dion bezala. Hemen txedaukazu. 5 kantez osatutako playlist. La tensión se masca. Bueno. Hauxe da audioekin ingo duguna.